Gaurko helburua da informazioa eskaintzea emakume eta gizon guztiri. Nola martxoak zortzin egin dezaketen greba. Emakumeak banatzen ari gara informazioa nola egin dezaketen, etxeko lanak gizonen esku utziz eta bestelakok, eta gizonei informatzen ari gara nola lagundu diezaieketen emakume hori greban egin beharreko guztik ahalbideratzen. Orduan informazioa banatzen ari gara eta besokoak ebai, egun horretan jazteko solidaridade moduan, eta hementxe gea. Emakumeek interesa handia dira saltzen, nahi dute jakin, ze greba nola egin dezaketen, ze eremu desberrietan nola egin dezaketen, eta ni egia esan oso pozik eukitzen daigan erantzunaken. Nik uste aurtengo izangoela beste urrats potente bat emango gula grebakin. Beste urtetan grebain izan du da beste herrialde askotan inda, eta aurten Euskal Herria batu da. Losan ja aurten irudikatu daiteke izangoala beste urtetan, baino erantzun potentegoa emangoala, ze egia emakume oso diferentek eta desente elkartzen martxoak 8ko greba antolatzeko, 3 konbokatoria inditeu, eta hurrengo asteartean dauka hurrengo bilera. Eta oso emakume gaztetatik hasi eta heldu arte oso emakume diferenteka egia parte hartzen, eta ja zehaztu deu pixka martxoak 8 bertan zeingo deun, eta izangoana da kotxe karabana bat ingo deu, asteko eta behin, 10 herritan Usabalen jarri deu hitzordua. Gero kontutan hartu behar da egun hortan izango diala lanuzte goizen 11:00 eta gero arratsalden baita ere, bigarren lanuztea, eta orduan mobilizazio nagusia goizen izango 12:00. Hemen ingo deu Tolosan Triangulon, jarri deu hitzordua, mobilizazio baiteko, eta gero arratsalden 7:00 zerkausin asmoa deu beste ekintza bat itea. Hoi da emakumei ite zaien deialdia. Ze bai nahi dugu garbi gelditzea udala emakumeen greba bat, helburua dalako erakustea eta bisibilizatzea emakumeek zenbat lan eta zelan desberdinak iteiteun, eta batez ere ze beharrezkoak dian iteiteun lan guzti horiek jendarte honek aurrea jarraitu dezan, eta askotan diala lanak ez dianak ez ordainduk, ez errekonozituk, ez baloren jarritako lanak, zaintza lanak esate bateako. Orduan helburua hori da, horregatik deialdea da emakumezkoi greba iteko eta mobilizazioetan parte hartzeko, eta gizonezkoi esan nahi diuna da, bat ite baldin badute burruka honekin eta greba egun honekin, erabat aldamenen izango gehala, baino beste modu baten parte hartu dezaketela greba honekin, eta da gutxieneko zerritzuk betez, alegia gure enplegu lan horietan emakumezkok ingo ez ditugun lan horiekin ez, edo zaintza lanakin ez, bai aurren zaintza, edo heldun zaintza, edo gaixon zaintza, edo dena delakoa. Orduan, batez ere deialdia da emakumezkoi, eta bestetik parte hartu nahi duen gizonezkoak baita ere, daukatela parte hartzeko aukera beste modu hortan.